azkenean ez, lehen dena paperean eramaten zan, dena eskuz, ez idazten genuen pilo bat, eta orain ja ez, orain da dena ordenagailuan, dena digitalki, dena eskaneatzen da dana, saiatzen gea papera ez erabiltzen edo gutxienez, ez dakit. Bai. Ikaslan Gipuzkoan zer nahi dugun edo nora iritsi nahi dugun, nik uste gure definizioak berak markatzen duela, ez gugea Gipuzkoako Lanbide Heziketa Publiko ikastetxeen elkartea. Eta hori ja dena daukagu, hor daukagu Gipuzkoa, foru aldundiak hemen gure lurraldean markatzeitun lineak eta irizpideak ditugu, aztertzeituztenak eta ondo bideratzeituztenak. Ikastetxeak dauzkagu gure elkarteko bazkide eta oinarri. Eta hauek nola ez, Lanbide Heziketako sailburu horretzak markatzeitun bideak segitzen eta aurreratzen, izugarrizko aldaketa horietan. Bestetik dauzkagu zuzendariak, elkartekideak, personak, bulegoan dauzkagunak. Eta gainean nahi deguna da gizarterako ere referentzi bat izan, hau da. Esan ditutenak, sailburu horretza, Gipuzkoa lurralde bezala foru aldundia, zuzendariak, eta inbeste mila jende deitzei gutenak telefonotikan, emailetatik eta guztientzat erreferente bat izatea Lanbide Heziketa Publiko mailan.